Ontziari eta sagardoari eskainitako azoka berezian gaude. Ekitaldiaren ardatza nagusia bi produktu horiei eskainitako postuen ingurukoa da. Parte hartzen da beneko izleek untzi eta sagardau dastaketak eskaini deutzez eroslei, bertaratzen diranei bertako lehengaien kalidadea zuzenean ezagutzeko aukera emanez. Azoka goiz osoan zehar egin da, aldi berean plazan barazki eta fruta azoka egin da, eta beraz, eskaintza kalidade handiko produktuetara zabaldu da. Postu ezberdinetan barazkiak, sasoiko frutak, gaztan, gozokiak, estia, gildak, patean, bertako edariak, txakolina eta ardaua, ogia eta euskal pastela erosi ahal izan da. Nekazaritzako elikagaien eskaintza horri, euskal artisautzako 10 postu gehitu jakoz. Jardunaldiaren programa publiko guztientzat diseinatuta dago. Haurrentzako hainbat jarduera antolatu dira hain zuzen ere, jolasak, gaztelu puzgarri bat eta tailerrak barne.